Euskal Herriko lau hiriburuetan bildu gara, enpresari handien menpeko hezkuntzak miseriara kondenatzen gaituela aldarrikatzeko, eta horren aurrean hezkuntza sistema sozialistaren beharra azpimarratzeko. Alde batetik, enpresari handien menpeko hezkuntza dela esaten dugu, azkenean hezkuntza sistema erraminta neutro bat izatetik urrun, politikari profesionalen eta beraz enpresari handien menpe dagoen zerbait da, eta etorkizuneko lan indarra, hau da, etorkizuneko langileak ekoizteko erabiltzen duten erraminta da, hezkuntza sistema. Beste alde batetik, instituzioen partetik, komunikabideen partetik, edota irakasle eta zuzendaritzen partetik, esaten digute esfortzatzen bagara, edota lan asko egiten badugu, ikasten badugu, etorkizun oparo bat izango dugula, baina argi dago hau etorkizunan ez dela horrela izango, argi ikusi dezakegu geroz eta langabezia tasa geroz eta handiagoa dela, produktuen prezioa geroz eta altuagoa dela, eta bueno, bizitza orokorrean garestitzen ari dela, eta etorkizun miserable batek itxoiten gaituela ikasle eta gazte langileoi. Beraz, guzti honen aurrean, politikari profesionalen eta enpresari handien fartxatik kanpo, hezkuntza sistema sozialista aldarrikatzen dugu, benetan doakoa, kalitatezkoa eta unibertsala izango den hezkuntza sistema, eta bide horretan jarraituko dugula adierazten dugu. Thank you.